bandera txuria goian. Herria. Oso polititera gure. Aurkezpenekin goaz, baina zen. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? Baina hemen esan guratxua, Hondarribia dagoeneko lausegundo Orio baino azkarro. Hori egiten zait harrigarri. Harrigarri edo, bi oliarren arteko diferentzia handia oso. Hemen Hondarribiarra. Hondarribi Kaikuri bi. Orio Laura tiran pixka bat erori da orain, 5 segundura. 4 tiran y Orio. Pero sin volver todos. ¡Equipos! Berai. Hondarribia Kaikuri 3. Hondarribia beti izan da fin. Hor baina nauzen lana beti azpimarratu izan dugu, baina egia esan erreleboa ere ez da makala eta Hondarribiak maxutasun ikaragarria du. Patroiona, arraunlari trebeak, aurrekalaria ere, oso fina maila, handiko gizona, Txalo Carrion. Eta hor, belaunaldi bat osatzen ari den jendea, askotan Oser Zaldai, Asier Portaz, Inigo Bertiz, Gonzalo Carrion, urteak daramatzetena, eta Hondarribian lan bikaina egiten ari dena. Orio eta Kaiku orain gerra bizian. Hemen Hondarribia! Amunarriz! Orain txeskatzen balizarako. Eta 27koa markatu du, bigarren ziaboga. Hondarribia aurreti. 6 eta 17, 10 segundu bizkorrago. Gantu da zeudela, baina badabil. Eta argi 2 segundura dago eta, Eta hori orain digere estropadan 5 segundura. If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Hogeita hamazazpi paladan. Que nadie se vuelva loco. Aurren obliga a acabar. ¡Anca! ¡Au, au! ¡Au, au! Segi! Jendea isilik, Bat nauzi, patroia, Lehengo arrantza ontzietan bezala, patroia bakarrik izketan. Hondarribia, Kabo Kamairu eta 12 laugarren ziabogan, Hondarribiak 12 eta 58. Orio amaikara, hortzak ez dutu beharrean dira oriotarrak, Orio Kabo baino, segundu bat bizkorrago. Itzulerako luze eta nazkarra bat hortzen ari da, Orio Kabo baino joatean lanak ditu. Kasu hortan berdinketari esker, baina azken egunean berak irabazi duenez, aurretik joan denez, Hondarribiak hartuko duke lidertza. Asko esatea da, baina badaezpadan, Kabo baino 4 segundu motelago doalako, baina beste 3 aurretik. Bata mugitu, beste aldatu, ez da bilbide okerretik. Kaiku, bigarren, Hondarribia jaun Andreo! Hondarribiak, bandera, eta lidertza, bai Hondarribia, 19 eta 21, Kaiku, 3 segundura bigarren, eta 13, Hondarribiak bandera eta lidertza. Lidertza Oriorekin batera, baina hortxe da goian Hondarribia egun borobila. Hori mutilen posa ikusi aizea ere, 6 kilometroko abiadura eta norabidea aldatuta. Kaina ikusi dugu, eta hori Hondarribia eta Kaikuen arteko borrokan. Hondarribiak hasieran tartetxo bat ireki du, eta egio 17 minutuan ia, hortxe 2 segunduan joan dira, azkenean Hondarribitarrentzat.
Eta baita ere ikurriña. La Caixa bandera Amunarri zentzat. Lasaixeago behar bada. No, arraunean probatu nahi mendu, horrekin. Hor da Amunarriz. Eta bandera hartuko du orantxe. Txapela ere bai, jakina. Egun ederra Hondarribiarrentzat. Helburu finkoekin eta helburu handiekin ari dela baita ere. Eta asteburu honetan aurrekoaren bidetik hori konfirmatzen ari dira Orbañanos eta bere mutinak ibon. Bai, Nabarmen, oraintxe bandera emango dio. Horra, gauzera Amunarriz. Beste bat, Sakurako. Hortan ere oreka. Hori jok bi, Hondarribik bi, baina Kargak, neurriak, eta hori entrenatzaile bako jakingo du, taldea ze momentutan dagoen. Arrauna gora, zorionak Hondarribia, aurrera Zaraganda. Amunarriz posik, arraunlariak posik, Hondarribiko zaleak posik, eta Frantziz González Etxabarri ere posik, zorionak, sari bikoitza gaurkoan bandera bai, eta sailkapen nagusiko lehen tokiera bai, zorionak benetan. Bai, eskerrik asko. Bueno, esaten duzu bezala, poz bikoitza ez, estropada bikaina egin da gero, asko sufrituta, Kaiku hor bertan zegoen estropada guztiak gure atzetik, baina azkenean lortu du, garaipena eta bide batez, liderantza ere. Close your eyes. Does it almost feel like nothing changed at all?